Xabierrek esan duen bezala, liburu honetan bi neskaren bizitza kontatzen da. Haien bizitza, haien adiskidetasuna eta adiskidetasunaren beraren bilakaera. Lenu eta Lila dira bi neska hauek, eta liburu honetan, teknologiako lehenbiziko liburu honetan, haurtzaroetan erabezarra kontatzen dira hemen. Hau da, nola irekitzen zaizkien begiak bi neska hauei bizitzaren aurrean Napoliko, auzo pobre batean, 20. mendearen 50ko hamarkadako giro xume eta grisean. Eta giro hori deskribatzen da, bien arteko harreman afektiboa, nesken garapen fisiko-emozional eta mentala, eta bi neskak oso izaera desberdinekoak izanik ere, beti eusiko diote harreman horri eta beti egonen dira elkarren onduen. Naiz eta batzutan pixkoak urrundu elkarrengatik. Eta haien bi neska hauen bizitzarekin batera guztira 9 familiaren goraberak azaltzen dira liburu honetan. Eta horrela, mosaiko eder bat, eta mosaiko eder honen bitartez zoragarri deskribatzen da nolakoa zen gizartea garai hartan, nolako balio ezaugarri eta miseria zituen Italiako gizarteak, garai hartan. Orduan, esan duan bezala, oso ongi marraztuak daude nesken ezaugarriak eta beren arteko afektu, elkartasuna, frustrazioak, beldurrak, inbidiak, pozak, ametsak, ilusioak eta desilusioak, maitasunaren eta adiskidetasunaren indarra, eta bereziki ongi marraztua daude eta bereziki ongi azaldua daude nerabezaroan izaten diren tensio eta goraberak. Autoestimaren problema, besteen onespenaren beharra, askatasun egarria, besteei gustatu nahia, ametsak, konplejuak, hori dena. Orduan, bi neska hauen psikologia oso ongi azaltzen da, baina gizartea ere bai. Eta orduan, garai hartako gizartearen eskema zurrunak, beldurra eta indarkeriaren eragina, gizartean emakumeak eta gizonak dituen rolak, eta beste goz asko. Pobreziatik ateratzeko premia, eskolako giroa, gurasoek eta irakasle garai hartan zuten autoridadea eta prestigioa, haien ganako respetua eta beldurra, mila gauza agertzen dira, ezta?